Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Maiatza izan arren Zubietako errauskailuaren inguruko lurrek abuztukoen itxura dute. Hala salatu dute sare sozialetan. Gipuzkoa errauskailurik gabe Facebookeko orrialdeak pertsona baten argazkiak elkarbanatu ditu. Hori ere, isurketa toksikoa bezala doan aterako zaie? Argazki horietan ikusten da lurra berde egon beharrean errausgailua inguratzen duen belarrak hori kolorea duela. Abuztuan egongo bagina tira, baina ez da hala. Eta koronavirusak gora egin du zenbait lekutan. Alemanian, Seulen edo Aldeidan bertan kasuen kopuruek gora egin dute. Beasaingo zinegotziaren bideoa leku guztietan ikusi genuen, baina ikusi altzen duten atzo Debako hondartzarako bidea nola zegoen. Etxarri, aber nola esaten dizudan hau. Hor etzegoen EH Bilduko zinegotzirik, beraz, irudioiek zu bezalako frikiek bakarrik ikusi dituzte. Hori da, eskitzen teatzen, eta badirudi jendeak ere ez duela enteratu nahi. Jende pilaketak ekidin egin behar ditugu gero kasuen gorakada etorriko delako. Ez altzen uten dona hitu asteazkenean. Beharrak eta nahiak bereizten jakin behar dugu. Atzo arratsean, Eduard Philippe lehen ministro frantsesak, ostalaritza berriz irigitzea, mugikortasun handiagoa erraztea eta muga desblokeatzea direla helburu esan zuen. Hoiek baitira konfinamendutik ateratzen hasteko bigarren fasearen gakoak. Konfinamenduaren hurrengo etaparen ildo nagusien berri eman zuen Bart Parisek. Bestetik, Ipar Euskal Herriak berri itxaropentsu bat jaso du gaur, Baionako ospitalean ez dago pazienterik COVID-19 suspertze plantan. Pandemian 13 pertsona hil baitira bidasoatik iparraldera. Espainiar estatuko dozenaka kolektibok elkarrekin eskatu dute preso oro bere probintzian egon dadin. Etxeratek, Sarek eta Altsasuko gurasoek beste urrats bat eman dute, maiatzaren 12an espetxeak deseskalatzeko egin zuten proposamenean. Espainiar estatu osoan presoen alde lan egiten duten hainbat kolektiborekin indarrak batu dituzte. Preso bakoitza bere probintzian egon dadila eskatzeko besteak beste. EAJak Madrili hirugarren faserako malgutasuna eskatu dio. Datorren fasean hartu beharreko erabakiak autonomia erkidegoek hartu beharko lituzketela azpimarratu du Aitor Esteban EAJako bozeramaileak. Saio honetan aurkezleen artean behintzat ez dugu erretzailerik. Ezta? Ezta? Bueno, amatxo Arrate, fase hori ere gainditu genuela uste nun, Hau zerta dator? Tabako salmenten zifrek bera egin dutela. Mugak itxi zituzten eta horrek eragin zuzena eduki du tabakoaren salmentan. Gipuzkoan 40% jeitsi da eta Nafarroan salmenten erdia. Baina jeitsierarik nabarmenena Gironan eman da. 162 jeitsi baita tabako salmenta. Bueno, mugak itxita eukitzea kolunaren bat izan behar zuen, ez? Piraguan ibiltzen naiz, nahi ez behidatu. Naiz kontzertuak ematen hasiko da eta lehen egunean 1000 sarrera eta bonu baino gehiago saldu dira. Nogen, Zetak, Untza eta Entol Sarmiento izango dira ekimen honi hasiera emango diotenak. Lehen hiruak Azpeitiko San Agustinetik hariko dira. Hotzak, behatz horiek nire lepoan. Aste santu eternalena. Azkenean lepotik bularrera, bularretik hanketara. Paternos berrau luzetoa. Bueno, Etxarri, eta gatibua aztu gabe. Berriak alde batera utzita. Barkatuen, baina berri esan duzu eta ikusi aldezue Gasteizen parlamento inguruan agertu diren pegatinak. Jaio, gaixotu, hil. Eta sinadura, herritarrak zeona. Bai, Arrate, oso ona muntaia, baina eldi ez egun berri. Barkatu. Oso ondo daude notiziak eta efemerideak, baino Arnaldo Tegiren atzoko Radio Euskadiko interbentzioa ze? Arnaldo Tegi, coordinador general de Euskal Herria Bildu, egunon. Me cago en la puta. No esperaba yo eso por saludo, algún problema tenemos. Bueno, egia esan ondoren esaten ditun kontuak interesgarriagoak dira, baina... Bueno, a ver, nahikoa da utziko aldia zuen. Aizute,
Noiz dituko diazute? Orain zu, Peio. Ez aldetoan itxein bihar? Ez, Peio, ez. Gero aurrekin, mesedez. Bale, bale, bale. Efemerideak errepasatuko ditu. Noski nagusi! Gainera, gaurko egunez 1924an, zalego eredugarria duen futbol talde bat sortu zen Espainian. Rayo Vallecano! Vamos, ratito, Vallecas está contigo y todo Madrid. Welcome, Vallecas, demuéstrale tu destreza a todo el país. 1948ko maiatzaren 29an New Yorken nazio batuen bake indarrak sortu ziren. 1971 Kumana jauan Kuban ziak alfabetatze kanpaina nazionala boikoteatzeko ordaindutako bidelapur talde batek 13 urteko Pedro Blanco Gómez alfabetatzailea hil zuen balaz. 1978an Guatemalako Panzos herrian, Kekchis Maya indigenen manifestazio baketsu bat metrailatu zuten. Ikusteko pixka bat 48an bake indarrak sortu ondoren, Amerikako Estatu Batuek zer nolako ekintzak burutu dituzten Hego Amerikan bakearen izenean. Bakeaz ari garela, eta hau gaurko albistea da. Haze zalaparta Minneapolisen. Eta ez da gutxiagorako, poliziak atxilotu eta ito zuen George Floyd gaztearen heriotza salatzeko hirian istiluak sortu dira. Eta bertako alkateak Jacob Frake larrialdi egoera izendatu du. Eta ez galdu Donald Trump Estatu Batuetako presidentearen txioa, hala esan du. Gaizkile hauek disordatzen ari dira Floyden memoria eta ez dut alakorik onartuko. Harrapaketa hasten denean tiroak hasten dira. Eskerrik asko. Izugarria. Baina Estatu Batuek gauza onak ere eman dituzte, eta horren adibide da gaurko egunez utzikintun Jeff Buckley. Gainera aurreko astean Muse taldeko Matt Bellamik Buckleyk Grace diskoa grabatzeko erabili zuen gitarra erosi zuen. Ezagutzen ez duenarentzat, The minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Eta gaur ostirala izanik saioa topera dugu. Lehen orduan agurtzane Belauntzaranek Mozambike eta Ozeano Indikoari buruz hitz egingo digu. Ondoren Kukai dantza konpainiako Ibon Uarterekin ariko gara Etiopian izan zireneko oroitzapenen inguruan hitz egiten. hori da, eta bigarren ordu... Aizute, dani noiz sartu behar naiz. Pasoa emango diazute oze. Baietz, Peio, egon zaite lasai, hombre. Bigarren orduan kafesnea gaietekin eta kafeinari gabeko tartea izango dugu. Hor bai, Peio! Eta aurrekin. Bale. Maiatzak 29 ditu gaur eta ostirala da. Zuekin, Arrate Hernandez. Kaixo, ostirala denoi. Inigo Etxarri. Arratsaldeon. Eske ez dago denborarik hemen inora gurtzeko, arratsaldeon guztioi eta ongietorri bigarren kafera gaur maiatzak 29 sagarren saioa dugu eta Agarra manzana. beste aste bat atzean utzita.
Beno, barratxaldeon guztioi eta ongi etorri. Gaur estu agurtu gaituzte eta guk ere agurtzeko ia tarterik, ez? Bueno, nola gabiltzan, asteburu iristeko gogoakin. Gure artean agurtzeko diozu. Bai, justu ahots zoragarri horrek esaten duenean, zuekin Arrate Hernandez eta... Ez que zehose pasatu da, ez, Arrate? Bai, zeozer pasada nik, hori da, nik nire burua entzuten eta esaten nun, bueno, pasako da, juju, ostira da. Nik ere nire burua dutan, haituet. Hori da. Esaten nun, ai, ama, zu zara berriz ere. Bueno, orain ondo, ezta? Nik ondo entzun dut, osea, ez dakit. Kulpa... Pasaiako herri. Bueno, Euskal Herriak jakin dezala, hemen abandonatuta gauzkatela. Eta utxune izugarri pila ditugula hemen Pasaian, beraz, bueno, argi gera dadila. Hala. Hola, txek. Gero tolosata desatezu, baino Pasaiakin behio baino, ozia gehiago matzezu, Hombre, ba, guk defendatzen isilik egon da, ez? Eta guk defendatzen ez ba egun ork defendatuko du. Ja, bai. Pasaia izateko nahiko konexioa dakagula esan bardet, Bai. Hemen internetakin nahiko arazo izaten ditugu. Hori, oihartzunek arazo gehiago izan zitu. Bueno, es que oihartzunen, en fin. A ver, oihartzuni errespeto bat, Bai, baino nik esan nun zeingo nuen... Oihartzun pilo gustatzen hau, osea que... Que pelo. Nik esan nun 80 milioikin zeingo nun, osea, ingo nuken lehenengo gauza zer zan, eta mantentzen dut. Osea, oihartzun oso ondo, baina interneteko konexioa, bueno, hor, hobetu beharra. Baserritara. Euskal Herriko baserri guztietara konexioa. Zure katilu berria erakutsi nahi zen igun? Ez da berria, baina bai, bigarren kafean lehen aldiz erabili dut kikarekada. Bigarren kafean? Estreñekoz bigarren kafean Arrate Hernandezek kikarekada proiektuaren katilua erabili du. Orduzue, laranja salbamentuetan erabiltzen dituzten txalekoen koloreko laranja. Koloreko. Laranja koloreko. Katilu zabal, txiki, eta erosoa da. Orain arte, erakusle nere apaltxo batean egon da, baina gaur, erabili egin dut. Kafe hartzen aritzea, ez da? Kafe hartzen ari da, bai. Igual tinako bat. Bai, ostiral gorputza daukat, bai, kafea da. Bueno, gaur, hilak esan da bezala 29 ditu, eta asteburua hortxe daukagu gain-gainean, baino, guk edo zertan hasi aurretik, eta bidaiatzen hasi aurretik, ze gaur bidaiatu behar dugu, gure maite dut tarteari, ateak zabaldu behar dizkiogu, eta edet etxarri berriro zenbatekin gaztade maten. Baina, azkeneko eguna. Gaina eman biazuena, A ber, nik ez dut gaiz aldatu, Arrate guztua zeolako. Izango bali, bakarra naizela, eta bueno, baina ikusi dut, Arrateren babesa dakatela, orduan, hemen esaten bezala, amolai. Hoxe, prestatu dut, Bota. Astelenetik aurrera ja ez jarraituko zenbakiekin, Arratek ez badu nahi. Beste frikikeria bat topatuko dugu. Bai, hori da, beste zeo zebilatuko dugu. Zenbakiekin aste mazarete, nik seguro eskura izango detela kafea zuei botatzeko aukera. Eta orduan, datorren asterako beste frikikeria bat okurritu berri zait. Otu berri zait. Botatzeko? Ez, maite duten tarterako. Baina hori, noski, datorren astean izango da. Ez, esan, segi zure. Zenbakien rolloakin? Bai, mesedez, 29. Gaur da, guazen sarrera bat itea superguai, Etxarrik zenbaki buruz berriro itzin behar dugu. A ver, gero, esango dezue... Zuzenean, bigarren kafean, bere frikikeriekin, gaur, maiatzak 29 garrena denez, 29 zenbakiaren inguruko, frikismoak eta xehetasunak dakartza. Etxarri! Horrela bai, nagusi! A ver, daramatzagu, bostazte, ez dut ulertu donaren zentrora jutearen historia bendikan, ez? Zentrora jutearen hori, pixka sozialista. Bueno, bai, zentro... Neutraltasunera erabiliko dut. Ciudadanos gatu zaizu, El cambio sensual anal. Bueno, ez gauza bat ez bestea. Nik botako dut, ze gaina eski ez da bat ere, bestei gabe 4 puntu dira, eta... Ciudadanos, etxarri. A ber, bota, nahikoa da.
Zeiza esaten zu sozialista eta Ciudadanos. Esan ez du zentrazioin bar degula, zentroa, ez, honek Ciudadanosen diskurso bat ematen du. Hor zentroan, kokatuta. Bueno, zentroa zuretzako izango da Ciudadanos. Beraiek esaten dute dira zentroa. Ah, vale. Bueno, a ver. Es que gero defizita dakatela, es que ez zu egiten zutenik defizita eukitzea. Osea, oso desberdina da. Bai ez arrate buruakin bai egiten du. Bueno, Nola daude. 29. Gaur 29 da. Bazenekiten buruak 29 ezur ditula. Wow! Ez, hombre, bai, ez du. Eta bazenekiten dela 10. zenbaki lehena, 23 eta 31 aurretik. 23 ondoren eta 31 aurretik. Bueno, bat izan duten. Eta, hola, ja bukatzeko, Ilargi hilabete bakoitza ditu 29 egun, eta Saturnok 29 urte pasatzaitu eguzkiari buelta bat emateko. Ya está. Hoi da, nire zenbakiekin, ja, bukatutzat ematen dut, rollo hau, zen ere aspertu naiz, pixkat. Igual zenbakiekin, baino besteen modu batera inbarritut maite dutak. Vale. Baina, bueno, gaurkoa 29arekin eta horrela bukatzen da, bueno, eguzkiaren inguruan bira ematen jarraituko dugu. Eta nik besterik gabe Asensiozuk bukatu nerea ere, bueno, pixkat plofa da. Baina, eta gustatuko litzaidak entzuleek ere... Itxoine, arraterena ere pixkat plofa da. Osea, astelenean Tolosara baldin bagoaz, eramangoet hor ikusten dezuten disko duroi, hor ditut sampler pila bat, eta ber aktualizatzen dugun bigarren kafeako soinuteka. Alkaso, gauza esan gaizut, atzo sonidonen eskian ibili zinen, etxarri. Ja, justo hori daukat. Arrate, zaldu guzuela emozionantego, txaloak. Bai, zure laguntzarekin ez da zurrutera helduko. Ia, nere maite duta dijoa kasualitatei eskenita, eta badakit kasualitateak ez direla existitzen eta hori guztia, baina sentsazioa maite dut. Bale? Orduan, gustatuko litzadake, lehen hasi nahi zen bezala, entzuleek ere konta diezazkiguten, haien historiotxoak edo kasualitateekin lotutako historiotxoak. Nik ditut bi. Eta dira azken egunetakoak, eta dira Inigo Etxarrirekin. Flipatzen. Ez ber, badakizu. Bat badakit. Zein da. Hori da. Vale. Eta no, ez que hainitzen justo bialtzen, lehen nola esan dizuten, hau komentatu behar dugu, baina berdia beste, bueno, ya está. Vale. Bai, azalorearen ara. Azalore. San Juanen koliflora da. Esan dit Etxarrik. Bai, koliflora etzaitin, zakize. Eta esan dit, hola, nik ere koliflora bazkalduen, nik ere azalorea bazkalduen. Sekulako kasualidadea. Eta bestea izan zen, niari nintzen serie bat ikusten. Eta bapatean esaten dit Txarrik. Ikusi duzu Dark? Eta esateot broma da ez? Zergatik galdetzen didazu, justo harin nintzen ikusten Dark seria, Dark telesaia. Eta esateot, justo harin naiz ikusten Dark telesaia. Bueno, bera, esaten dit, bukatu berri dut, 5. eta esateot. Txoin. Orduan, altxa nintzen sofatik, jo nintzen ordenagailura, ikustea zenbagarren kapituluaren nintzen ikusten, eta zenbagarren kapituluaren nintzen ikusten, 5. Eta orduan, kriston kasualidade polita irutuztean, eta hori. Besterik gabe, sentsazio hori gustatzen zait, eta beraz, horri eskeniko diot nabaite dut da. Esan genuen gaur hitz egingo genula Dark seriari buruzko movida batzutaz, baina astelenean igual. Igual. Ez? Nausi, zesatek. Denboraz? Berando ingo zaigo. Baina, esplikatu behar da, lasai, ze horre nazten dira matematika eta zenbakiak eta ilargia eta eguzkia eta alako... Sampleatu daret Homer Simpsonen esaldi bat. Eta ez dizut esango zinen.
baina badaki zein den. Eta gainera erderaz da, euskeratu inbarko duzu. Errez. Bueno, ba, orain, Saiatu nahi ziru aldiz abestia sartzen, baina hiruetan zapaldu duzu, Jo, 16garrenean aidanez. aidanez. Buru baten nintzen burua, ezta? Bueno, 16 bilamonako kilometroetan, kilometroak 2020ko abesti ofiziala gaur aurkeztu dute, urriaren 4an 16 bilamonan eta zizurkien egingo da kilometroak. Zubi Musu ikastola kantolatu du, Korri Pumpa Jak izango da leloa, hori aurkeztu zuten dagoeneko. Nola? Korri Pumpa Jak. Eta hortxe aritu dira lanean, Amaia Agirre jarri ditu hitzak, Xabier Zubeldiak musika, teklatuak, moldaketak, nahasketak, Jose Mendizabalek grabatu eta nahastu ditu, moldaketa batzuk egin, programaketak, Xan eta Arozena Akelarre kideoia gitarran, Juan Agirre Akelarre abeslari oia ahotsean, eta Kamile Mendizabal ume ahotsak osatzen, aritu dira kantu honetan, eta, bueno, sortzaia bera ere nire txikitako musika irakaslea izan zenez, eta ark erakutsi zidanez, akordoia, pianoa, solfe bat, ez harmonikaian ere gauz izan zen. Ba, nire maite duta, Xabi Zubeldia eta bere kantu honi, Korri Pumpa Jak kilometroak 2020ko abesti ofiziala. Korri Pumpa Jak, indar berri zuzaro zaro, oñarrikara. Korri Pumpa Jak, urbildu, auto eta baiara, ikastolara. Bueno, eta ezin ukatu azken egunetan kilometroan antolatzaileek jakinarazi dute, hilabete hauetan euren arropak eta produktuak saltzea zela helburua eta itxialdiak ez du hori gehiegi albidetu, beraz, oraintxe deialdia egin dute, norbaiten nahiko balu, bidalketak egiten dituztela, pixkan ere denda fisikoa ere prest, beraz, norbaiten nahiko balitu, benetan diseinu politak Zubi Musu ikastolak eta ikastolen elkarteak antolatuko duten kilometroak horrena. Eta hori kontatuta, uste dut bagoa zela bidaiatzera, Arratea. Bai, bidaia bat dugulako zain, printzipioz girotu gaitezen. Olha pra ti, rosto lindo, jeito meio sem igual. Olha pra mim, merecedor dessa beleza natural. Olha pra ti, rosto lindo, jeito meio sem igual. Olha pra mim, merecedor dessa beleza natural. Pensa jeito, sou teu. Pensa jeito, sou teu. Pensa jeito, sou teu. Oh, tu és a minha estrela guia, sem ti o céu não brilha. És a luz que brilha sem parar, iluminando o céu. És a luz que brilha sem parar, iluminando o céu. És a primavera, inverno, verão. És a primavera, inverno, verão. És a primavera, inverno, verão.
primavera, inverno, verano. Oh, yeah, la, la. Oh, yeah, la, la. Oh, yeah, la, la. Bueno, agurtzan belauntzaren gida turistikoa pres dugu, eta gu ate magikoa zabaldu, eta bidaiatzeko irrikitan. Beraz, agurtzane, asgaitezen, arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Kaixo. Irribarrez ari zinen kantua entzuten, eh? Ba, inola baite musikarekin bidaiatu baitut. Osan da, gogoratuko dugu, agurtzane belauntzaranek Afrika ezagutaraziko digula, Afrikarren begietatik, eta herrialde bakoitza bere identitate propioarekin ulertzen lagunduko digu, eta gainera ez hori bakarrik, horrez gain literatur proposamen batekin etorriko delako, bere tarte bakoitzean, eta horrekin borobilduko digu saioa. Gaur, Mozambikeragoaz, Afrika hegoaldera. Esa primavera, inverno, verano. Esa primavera, inverno, verano. Esa primavera, inverno, verano. Esa primavera, inverno, verano. Oh, yeah, la, la. Eta zer baino lehen koka gaitezen mapan, aurreko saioan agurtzanerekin ezagutu genuen Zimbabwerekin, Zambiarekin, Malawirekin, Tanzaniarekin eta Hego Afrikarekin egiten dugu muga. Mozambikek kostaldean dagoen herrialdea da, 200 kilometroko kosta luzea du. Eta 2000 barkatu, 2000, eskerrik asko, 2000 edo 200 gutxi. Ez, 2500 kilometroko kosta luzea du, eta horrek agurtzane esan nahi du kultura askoren nahasketa suposatu duela. Bai, azkenen 2500 kilometroko kostaldea Indikoari begira eukitzeakin, kultura askoren arteko nahasketa bat ekarri du, esan dezun bezala, eta Mozambike kostaldea, eta bereziki Mozambike iparraldeko kostaldea musulmana da. Eta hau gertatzen da, Tanzania eta gainerako herrialdekin Indikoan kostaldea dutenekin, ez? Eta zergatik, arrazoi badu horrek. Ja, 11. mendeako arabiarrak egiten zuten, itsasoan ibiltzen ziren, komertziatzen, India eta, montzoiak aprobetxatu zibiltzen ziren, Txina, India, Irak, Bagdadeko zeakite zituzten, ruta egiten zuten, eta gero etortzen ziren Afrikako kostaldera. Omango sultanatua aprobetxatuz, Yemenen gehatzen ziren, eta gero irla txikitan gehatzen ziren, Zanzibarra eroso irla garrantzitsua zen, eta gero Mozambikeko kostaldean, azkenean komertzio egiten zuten. Indiatik handa ekartzen zituzten, zeta, perfumeak, tinteak, telak, eta Afrikara etortzen ziren, komertzio egin, eta Afrikatiken, ematen zuten urrea, marfila, animalin larruk, esklabuak, eta hori, komertzio horren tartean, komertzio guzti horrek ekarrizuna zuen nahi arabiarrek beraien erlijioaren berri eman zien, eta kostaldean, mezkitak eta musulmanak askoz ere gehiago dira Mozambiken. Eta benetan historia oso interesgarria da, ze batutan iruditzen zaigu arabiarrak desertuko jendea diela, ez? Imaginatzen ditugu olako ruta komertzialetan desertuan, ez? Baina, ja arabiarrek itsasoa menperatzen zuten, itsasoko korronteak, eta beraiek, komertzio egiten zuten, eta pixko bat kolonizatu baino gehiago komertzioa eta ideiak elkartrukatzen zituzten, eta elkartruko horretan, islama, errotu zen, Mozambikeko kostaldean. Eta hori, kostaldean, barrualdera joaten magara ordea, zer topatuko dugu? Afrika lenguan esan un kontinente bada, 54 herrialde daude, baina barrualdean, Mozambike barrualdean, animismoak indarra handia dauke. Eta hortaz aparte ere, gero ja, historia berriagoan, portugesen menpe egontzian eta portugesek ekarri zuten erlijio kristaua. Orduan, hor badagolako nasketa bat, ez? Baina
Baina, bueno, animismoak ere pisu handi du, eta holako magia beltzak, eta sinesmen, bueno, naturalekin duten harreman horrek eta, baina gehien bat barrukaldean ez dira musulmanak, ez? Azkenean musulmanak influentziatu zuten kostalde hori. Eta kulturen, erlijioen arteko bizikidetza hori, nola ematen da? Bueno, a ber, momentuk eta momentuk dare, ez? Mozambike da terra de boa gente. Jende honaren lurra. Orduan, bueno, jendea zolagarria da, baina egia da batzutan, erlijio arteko zeak egoten dela, ez? Konfrontazioak. Eta, egia esan azkenaldi honetan, azkeneko 4-5 urte hauetan, iparraldean arazok dituzte, ze iparraldean gasa bilatu dute. Dirudinez, munduko 3. gas boltsarik handiena aurkitu dute, eta hor daude, kanpoko enpresak, europearrak, zuriak, ari dira gasa ustiatzen. Eta kontua da, ari dira aberastasuna Mozambiketik ateratzen, eta Mozambike iparraldea, behar asko duen tokia da. Ez, orduan, hor badago jende bat deskontent dagona, eta dirudinez, prentsak... Prentsak batzuetan hau haitxiko luke. Eskerrik asko Asentzio ekartzeagatik, Jose, pena. Ara, agurtzan ere. Entzutan diazu, Orain. Prentsari egin eta moztu egin da. Uste dut kazetaritza aldarrikatu behar dugula. Moztu zaitu agurtzane, baina gurekin zara. Bale, ipatzen nuen azkeneko denboaldi honetan, pixkat herrian ere herritarrak deskonforme daudela, eta dirudinez, talde islamiar bat antolatu da, ez dakite ziur, batzu diote Tanzaniatek etorri diela, baina ari dira nahiko triskantza burutzen herriaren kontra. Eta orduan, hor badagolako konfrontazio bat, ez da momenturik hoberena, Mozambike iparraldean, ez da oso seguruare askotan horrea jutea, orduan pixka ezin da generalizatu ez, baina momentu hortan iparralden arazoak daude, eta dirudinez diotenez, ikusi beharko da horrondo, gero ze interes daudenez, beste teoria konspiratzaile batzuk diote estatu batuak, tartean dago estatu batuak, gasa ustiatzen, eta beste batzuk diote, sartu ote dian beraiek, ez, pixkat, holako desestabilizatzen, esateko, arain beraien segurtasuna berdutela, ez, eta orduan beraien segurtasuna ekarri Mozambike iparraldera. Nik informazioa guztia umate dut, orain zuek heldu nahi dezuen nahi, baina, momentu honetan, erlijio gatazkak badaude, ez, baina, hau ez da beti gertatzen. Orain bai, baina beti ez da gertatzen. Ikusi dugu erlijio ez eta gain, oso herrialde aberatsa dela, Mozambike, eta kulturaki zein turistikoki ere oso aberatsa. Kulturalki oso aberatsa, ze azkenean gaur egungo mugak Portugalgo koloniaren ondorengoak dira, ez? Orduan, hizkuntza mordoa dituzte, gero ere, adibidez, ederra da Mozambiken ikustea nola oraindik emakume jazten dituzten badaia Afrikako telak, kapulanak. Aurrekoan lurgik aipatu zigun ekartzen zituztela Senegaldik. Mozambiken emakumeek oraindik joeten die jantzita kapulanakin, tela hauekin, ez? Eta ezkontzak egiten dituztenean kapulanakin dijoazte jantzita. Eta kapulanak aukeratzea da benetan olako gauza simboliko bat, benetan dijozte, buruko zapia ere, beko kapulanakin dijo zeatuta, ez? Konjunto, hau da, beraientzako da olako pieza garrantzitsu bat, eta emakumeen jazkera ondik, jazkera afrikar hori ondik hor dau, eta gero, egia da hori, kapulana Asiatik sartu zela. Merkatari arabiarrek Asian saia edo izena du. Asian, Indonesian eta erabiltzen dute. Gero, ekarri zituzten tela horiek Afrikara, eta gero Afrikarrek beraien motibua jarri zizkioten. Horrati diolako tela alaiak eta koloretsuak, baina
origina, hau da, Jatorria. Jatorria, hori da, jatorriangoa du. Eta gero kulturalki, Mozambiken adibidez, Mozambike, esan dezu, 2005 kilometroko kosta duka, oso herrialde hola luxeska da, eta Maputo dago hegoaldean. Orduan, hegoaldean egiten du muga Hegoafrikakin. Eta, Hegoafrikatik musika influentzia asko ekarri zuten migratzaile Mozambikeko migratzaileak Hegoafrikara lanean joten zianek, gero handik diskoak ekartzen zituzten, musika ekartzen zuten, da jazz musika ekartzen zuten Maputora, Mozambike hegoaldera. Orduan, Maputo hiriburuan jazz musika entzutea da, ez dut esango egunero zuzeneko kontzertuak gaudene, baina astean behin edo bitan lokaletan daude jazz kontzertuak, eta benetan Maputo hiriburua hiriburu mugimendu kultural handiko tokia da. Orduan, nik maite dut eta, honea zuei hori azaltzea torren, ez? Oso ondo. Entzuten ari garena, Asensio, ze abesti da? Nik uste Mr. Bouren Naume Arraia. Baina marrabenta musika da, bai. Hori da, azaldu behar diguzu zer den marrabenta. Marrabenta da, ere, da Mozambikeko musika popularra, da, herri musika da, ez? Eta pixko bat, Asensio jarri digun abesti hau ja pixka, hori komertzialagoa da, eta modernuagoa da, baina azkenean marrabenta jotzen zen, herri xumeak jotzen zuen musika zen. Orduan, marrabenta hitz hori dator rebentar hitzatik kanportu ez. Orduan, hainbeste emozio jartzen zioten musika jotzeari, gitarra jotzeari, azkenerako ja, holako erritmoa jartzen zioten musika horri gitarra jotzen, gitarrako sokak puskatu itezila, rebentar. Orduan, hortik dator marrabenta, ez? Da hor ikustezu nola muitzen dian, hori da Maputon grabatua dago. Gure entzulentzat ari gara ikusten, entzuten ari garen musika beraren bideoklipa, eta hor, dantzarako aitzatik. Merezi du, bai. Topeari. Hauek badakite, Asensio? Ez gu bezala etxarri, izan nahi zenun. Baina ederra da, bai kolore aldetik, bai, sortzen den. Mugimendu aldetik ere. Entzun, eta ea ze mugimendu sortzen zaizkizuen zuei gorputzean. Aber, entzun ez dago? Gure estudio virtual honetan, bakoitzaren etxean dagoeneko dantzan jarri gara. Batzuk besteak baino gehiago. Eta espero dugu entzuleak ere bai, Ni goizean zehar dantza eta dantza ibili naiz. Hau prestatzen. Beraz agurtzane, hau aipatzen egiten marramentak girotik, baina zuk ere jatsaren referentzia hoiei heldu nahi zenien, eta hortik ari zinen, ez? Maputo inguru hortan, jazz klubetan, kontzertutan, alako giro jasero potentea dagoela, ez? Bai, sekulakoa, eta zoragarria da zuzenekoak entzutea, eta ez, holako jam sesionak entzutea, ez, Afrikan bertan, eta ikustea Afrikarrak ez gozatzen, musika egiten gozatzen, eta gaina badaukaten, ikustea bakarrik nola mugitzen dian, ez, bai, jazz musika jutea entzuterakoan edo marrabenta kontzertu batera juterakoan, horri ikusle soil bazea, eta, hau zabalde igatzen zea, askotan igual juten dira gaina, batzuk bulegotik ateratzen dira, eta berein korbatakin da, berein txaketakin da juten dira, eta gehalako baten astegi erantzatzen, hemen parrato astea, olako gizun serio dantza. Arrazoi. Baina han daukate olako, jagodolean damakite ez, postasun hori edo, energia hori salpikatzen du pilo bat, ez? Maputo... Estilo asko daude agurtzane, baina entzuten ari garen hontan, nabari da alako referentzia perkusibo potentea ere,
Esango dugu Iban Mazuzeari garala entzuten, bera Oslon bizi da, ez? Mozambiketarra izan arren Oslon bizi da eta bertan garatu du, ez? Bere musikari ibilbidea eta bueno, hau da bere zuzenetako bat. Gauza kuriosoak ere gertatzen dira. Jazz musikaren sorreran zenolako eragina izan zuen musika afrikarrak eta ameriketako afrikarrek. Eta gerora jazz musika garatu ostean, Afrikara bueltan dator eta Afrikan musika hori entzuten dute, neurri batean beraiena ere izaki, eta bapatean Osloko klub batean topatzen duzu Mozambiketar bat, jazz musikatzen. Zeona. Globalizazioa, Inigo. Honekin irakurri daiteke, edo akaso musika honek nahastu egiten du irakurle agurtzen. Ez duk irakurtzeko zen nahiago izaten duzu, akaso musika lasaixeoa? Ai, ez musikaik ez, isiltasuna. Musika bale, bai. Ni ere jaztak enau lagun, ez dit laguntzen konzentratzen. Eskatzen du atentzio zentzutea, Bai, bueno, iritsi da orduan literaturari heltzeko momentua. Zure gomendioak Mia Couto idazle Mozambikarra, nabarmendu nahi digutzu batetik, abegitu erakusten diguzu liburua. Bueno, horrekin hasiko gara, Mia Couto idazle Mozambikarrarekin. Bai, Mia Couto idazle Mozambikarra da, zuria da, baina, bueno, Mozambikekoa da, bere aitona eta bere garaian Portugaldik idazsi juntakoa, baina bera Mozambikekoa da, eta berak Mozambikeko historia kontatzen ditu, eta azken liburua berea da Trilogia de Mozambike, Mozambikeko trilogia, berez portugesez idazten du, baina euskaraz ez daukago indikan, baina erderaz irakurtzeko aukera bai, eta, bueno, gustatzen zait Mia Couto ze beak kontatzen ditu Afrikako sinismenak eta Afrikako jendearen, Afrikar beltzen begiekin idazten du. Eta, bueno, justu historia hontan kontatzen du bizko bat nola Gazako imperioa Maputo, gaur egun Maputoan toki hori izan, nola Portugaldarrak Gazako imperioko erregea zatu zuten, handik kendu zuten, eta ja Mozambike egualda bere ganatu zuten, eta Imani, neska Gazako imperioan bizitzen, neska baten ikuspuntua ere, hortxe dauka Mia Coutok, eta orduan, izenburua zein da? Mozambikeko trilogia de Mozambike. Bai, eta gero bauka beste bate bai, baina hau dago portugesez, hau da Terra Sonambula. Aha, Mia Coutorena ere bai. Mia Couto, bai. Eta badauka Mia Coutoren aita ere idazlea zen, Fernando Leite Couto, eta gaur egun badago Maputon fundazio bat, da sekulako toki politia, eta Mia Coutoren aitak liburu guztik emantzizkion Mozambikeko herriari, Maputoko hiriari. Eta fundazio hontan, goiko solairuan, liburutegi badago, zoragarria, beran jatetxea, gero egoten diare bai olako erakusketak, eta musika zuzenean. Eta da olako toki kultural bat, zoragarria, oso atsegina, eta, bueno, nire gustatzen zait, nire bidaiarekin area jutea erakusteko Mozambiken, Afrikan ere badaudela, hain ustez gureak ditugun toki horiek. Eta hain guaiak eta hori ez, kontsideratzen ditugunak. Ze modernoak diren, ze uste zinuma, gu bakarri gela modernoak, bereiek ere modernoak dira, ez? Eurocentrismo hori ez, zainetan gaino sartuta daukagula. Eta, bueno, bestetik, Jenny Mankell, beste autorea. Jenny Mankell berez Suediako idazlea zan, orain dela 3 urte hil zan, eta berak bere azken urtek eman zituen Maputo eta Suedi artean, eta berak Maputoko Teatro Nazionala eramaten zuen edo gestionatzen zuen. Eta Jenny Mankellek idatzi,
ezagunagoa da pixko bat literatura, hau da, beltza idazteagatik, edo novela beltza idazteagatik, baina berak gazte literaturan idatzi zuen komedia infantil, hemen, ez dakit ondo ikusten dezuen, Bai, komedia infantil izenekoa. Eta gero hau, El secreto del fuego, eta dia berez gazte literatura, baina oso historia gogorrak dira. Nik bi liburukin bukatu nun nehar baten, baina negarraz, baina zotinka, ze oso historia gogorrak dira, kontatzen durako, bai, oso historia gaztentzako ez dakit nik, ze hau, komedia infantilen kontatzen du Gerra Zibila eta gero, 82an bukatu zen, Maputon meninos de rua pilo bat, zeben, kalean ume pilo bat, zeben, familiarik gabe, gerratik iasitorretakoak, askok minak, bertsonen kontrako minak zapaldu, eta, hanka galduta, oso egoera zaila zen, eta olako ume baten historia kontatzen du. Eta hemen ere, El secreto del fuego ere, bi aizpen arteko historia kontatzen du, oso gogorra. Baina agian benetakoak izan zitezkenak, ez? Guk bizitean mundu lasai honetan imaginazinak dienak, baina Gerra Zibila eta gero, Mozambiken gaitu ziren milioika min antipertsona, zatu gabe, desaktibatu gabe, eta honek ekarri zuen, olako tragedia humano bat, ze, klaro, jendeak hanka galde zituen, eta imaginatu herrialde batean, non norbait daukazuen familian hanka galduta, eta ezin duga, ez? Horrek ekarri zuen olako tragedia bat, eta hori kontatzen du pixko bat Jenny Mankelek, liburu hauetan. Ze ondo, ea... entzulek hartu dituzten notak, agurtzane. Irakurtzeko, bai. Hoi da, Dulce eta Mozambikeko Marrabenta izeneko orkestrarekin agurtuko zaitugu. Txiketa Kuni Barasara izeneko abestiarekin. Moztin zaizu, nola esan dezu izena? Nik ere maite zaitut. Txiketa Kuni Barasara izeneko, ez dut ondo ahoskatuko, baina, horrela deitzen da abestia. Eta Marrabenta doinu eta ritmo honekin agurtuko zaitugu. Hemendik 3 astera arte. Mila esker. Eta zaindu. Agur. Aio. Mata bicho e se sente escuro, animosidade sente escuro, alô viranda se sente escuro. O vizinho pegando na wama, vizinho pegando na wama, vizinho pegando na wama. O vizinho pegando na wama, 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 o vizinho pegando na wama. Eta Mozambiketik Etiopiara egingo dugu salto jarraian, Kukai Dantza Konpainiak eta Etiopiako Destino Dance Konpainiak elkarlanean, Afrikaren egunaren aitzakian kaleratu duten bideoa hartuko baitugu abiapuntu, ikusiko dugu eta entzungo dugu, Iñaki Salvadorrena da musika zuzendaritza. La
COVID-19 eragindako pandemiak baldintzatuta, bakoitzak bere txokotik egin behar izan du ekarpena, naiz eta bi konpainiak elkarrekin egon zireneko irudiak ere ikusi ahal izango ditugun bideo honetan. Bideoaren lehen segundutan, dantzariak eskuak garbitzen, maskara jartzen ikusiko ditugu, bakoitza bere etxean hori bai. Eta hor da, antzematen da kulturen arteko ezberdintasuna, etxeak, iturriak, etxe inguruak ezberdinak dira nabarmen. Baita musikak eta dantzak ere. Ez ordea batera ezinak. Behin entxegu gelan beroketa ostean, Banakoa eta Etiopiako mugimenduak uztartzen, dantzan ikusiko dugu Ibon Uarte Kugaiko dantzaria. Eta gure artean dago. Ibon, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Zemuz. Arratsaldeon. Ondo, eta zuek? Guere, bai, ondo. Ondo bai. Bai. Bueno, astelenean Afrikaren eguna zela aprobetxatuz, kaleratu zenuten bideoan, taldekide aterako zait, taldekide duzun Izarra Izpururekin batera ikusi zaitugu dantzan, baina berez, Destino Dance konpainiako lagunekin ere aritu behar zineten. Bai, berez hemen egon bertzian. Eta gurekin egon, residentzitxo bat egiten, iskat behiekin gauzak landuz, konpartituz, eta zerbait berria sortuz. Bueno, konta iguzu hori da, duela 3 urte hasi zen zuen arteko elkarlana, duela 3 urte zuek Kukaiko dantzariak Etiopiara joan zineten, nolago horatzen duzu esperientzia? Oso esperientzia polita eta intensua bezala. Bai. Kristona. Zer egin zenuten edo nolakoa izan zen elkarlan hori? Bira, gu gara juna aurretik bazeon kooperazio lan bat aurretikan eginak Gipuzkoa, Etiopia eta Destino Kukain artean, bai. Gu jun ginen Addis Abebako lehenengo estudantza jaialdira, bai. Destinoko organizatzen zula, pixkat, behaien estideia zen Etiopian daude 80 piko etnia desberdin, bai. Eta bakoitzak dauka bere ondare kulturala, dantza, musika, abestiak, bakoitzak beria. Imaginatu zen nolako aberastasuna ondaiteken hor. Eta Destinon ideia zen, hori dena ondare guztioi jaso eta jasotakuakin egin zerbait garaikidea. Hortarako organizatu zuten festivala, jendia etortzeko, kanpoko edo nazioarteko erreferente batzuk aukeratu zituzten, zakinela kasuntan gu alde batetikan, gero Eslovaks izeneko talde eslovakiar bat oso potentea, eta Japoniako batzuk. Eta hori gogoratuko dugu, edo argituko dugu, Destino dela eraldaketa soziala jomuga duen konpainia bat, eta batez ere aukerarik ez duten gaztei aukerak ematea helburu duena, dantza ardatza hartuta, ez? Hori da. Behaiek, Destinok dauka arlo sozial bat, Kukaiek euki dezakenan osantzera ere, eta beraien komunitatean saiatzen dira laguntzen dantzaren bitartez, adibidez, egite dituzte tailerrak, jende ezinduarekin edo gaitzak ditunekin, itxuak, polioa izan duen jendea, eta area junginenien aukegun aukera, enbeaiekin olako tailer bat egiteko, eta imaginatu zeak ez unten bezala, superpotente. Bai, ez, bideoan bertan ikusten da, mugikortasun arazoak dituzten gazteak, eta bar, zure kasuan, lehenaldia zen horrelako esperientzia bat bizitzen zenuena? Kukaiek ere ez du badakagu olako antzeko proiektu bat, etortzen diela dantzaren bitartez gure inguruko gautena eta horrelako elkartetako pertsonak eta tamiz benka elkartzen geha. Baina egia da, horreke bai ikutzi izu ez, eta guztu egitezu, baina egia da, karo, area jutentzea, errealidade aldaketa nahi behintzatzen zizadan, xok bastante handia. Eta holako momentuak iristen dira, eta bizi dituzu oso barrutik. Bai, esan dezu ez, oso aldaketa handia bideoan ere ikusten dugu, ez? Aipatu dugu lehen etxea beraia oso ezberdina den, eta Bai. Claro, eske eta baliabideak eta, dena, bai.
Eta jendearekin ze harreman izan zenutenan? Ba, oso ona. Jendea, jende ona ez dago leku guztitan. Eta hoi ez dihua zeharrialdian arabera, ez da aukeren arabera, ez da zer. Eta oso gustora ongien. Ez da jendea. Bueno, guazen behiratzea dantzari, eta dantzatzeko moduari, ze ikasi zenutenan, behintzat sorbaldak asko erabiltzen bai, ez? Hoi da. Ba, imaginatu kontrastea, gure dantzakera parte batean rigido esango dugu, eta behaien gerritik gora daukaten mugimendu kriston hori, ba, ikasi ez daketin genuen, baina saiatu fijo, eta ondo pasa eta kriston farrak bota, bai. Bai, ez, nola esplikatuko zenuke beraien dantzakera? Euskal dantzena argi gelditzen zaigu nola den, zurruna eta oso zuzena, eta nola esplikatuko zenuke? Bueno, beti ez ala ere, Euskal dantzetan ere badago lekua improvisaziorako eta jolasteko eta badago ere. Baina, nola esango den arren. Hori da. Ba, Etiopiakoen dantzakera, ezakit, ba, oso lurkorra bezala, bakizu, lurrakin kontaktu asko, ezakit nola esan ere, pixkat primitibo bezala esan adet, ez despektiboki para nada, baina bai oso pertsona, natura, animali puntu bat ere, aldi berian nire dauka bere elegantzia, osea, baina bai, pixkat hor, nire behintzat hoi sortzit barrutikan. Historikoki ere agian, hortikan ez, datorrelako. Eta naturarekin oso lotuta dagoen herrialde delako. Hori da. Ritmo aldetik ere ezberdina, ez? Oso azkarrak. Claro. Bueno, ezakit, egia esan ez egoatzen dela oso azkarra edo bezala, baina, imaginatu zakezu, beste ritmo batzuk. Claro, ez bakoitzak beriak. Eta haiek ze ikasi zuten, Euskal dantzetatik? Bueno, pixkat musiko edo jauzi batzuk erakutsi genizkien, gure tresnekin makildantzak eta horrelakoak erakutsi genizkien ere, nik uste egoatzen deten ez banakoa edo ezpata dantzako ritmoko ere egin genien eta praktikatu genuen baiekin, bueno, hola pixkat. Bueno, ea berriz etortzeko aukera duten, eta zuk ere pentsatzen dute gogo eukiko duzula ara berriz joateko, ez? Seguro, bai. Etiopiako musikarekin, lehen egin dugun bezala, ea jendeari zer ateratzen zaion, zer ritmo eta zer mugimendu, libre, agurtuko zaitugu, Ibon Uarte, Kukaidantza konpainiako kidea, eskerrik asko, eta segi bixi eta dantzan, Besarkada bat. Hori da, bai, aio. Medina,
Eta etxarri eta seguru Euskal Herriko entzule asko dantzan ditugula. Elbira Zipitria gogoratuko dugu. Atzoko egunez jaio zen Zipitria. Bera izan zen euskaltzale, abertzale eta azken finean erreferente Euskal Herriko ikastolen sorreran besteak beste. Eta gaur, aprobetxatuta kafesnea gaietekin tartean, orezko kolaboratzaileak ditugula. Bere haren inguruan aritu nahi dugu, mugimendu horrek guztiak ekarri zuen haren inguruan, eta ezer baino lehen, Elbira Zipitria, etzaitoterako, bikote? Elbira Zipitria, a ber, esan zuek? Elbira Zipitria? Elbira, ara urduri jarri naiz ez dakit. Elbira Zipitria nor zen, gogoratuko dugu. Elbira Justa Zipitria irastortza. Zumaia, 1906ko maiatzaren 28. Maistra, ikastolen sortzaietarikoa, euskararen sustatzaile eta emakumeen eskubiden aldeko borrokalaria. Eusko abertzale sutsua eta euskal abertzaletasunaren eragile,
jeltzalea, emakume abertzale batzako kide eta katoliko fededuna, frankismoaren urte beltzenetan, isilpean eta ausardiaz jokatu zuena. Pedagogia aurrerakoia erabili zuen, besteak beste ikasle zituen neskatuen eta mutikuen arteko berdintasuna ardatz zuena. Adolf Ferrier, Ovidio de Crowley edota Maria Montessori izan ziren bere tesien ardatzetako batzuk. Ikasle guztiengan sinistu zuen, eleaniztasunaren garrantzia aldarrikatu, aurrei euren ikasketa prozesuetan protagonismoa eman. Errepublika garaian sortu zuen bere lehen ikastola, Donostiako Parte Zaharreko Ikatzkalean, 1922 urtean. Frankoren altxamenduaren ondorioz mugaz bestaldera ihes egin behar izan zuen, Sarara, urte gutxitan bueltatu zen, eta abietutako lanarekin jarraitu zuen berriz ere ikastola bat martxan jarriz. Bere eragina oso garrantzitsua izan zen ondorengo ikastolen hasieran, gerra aurreko eta gerra osteko ikastolen mugimenduen arteko zubia ere izan zen Zipitria. Aurrekin lanean bai, baina irakasleak euskalduntzen ere bai, praktikak egitera etorri eta euskarazko irakasle bilakatu nahi zutenak asko izan ziren. Tartean, Kontxita Beitia. Ari esan omen zion. Ez dizut erakutsiko zuretzat soilik, baizik eta Euskal Herrian zabaltzeko nigandik ikasi duzuna. Baina hori, Kontxitak berak baieztatuko digu laizter. Euskara eta pedagogia izan ziren bere ardatz nagusiak, pedagogo handienen teoria gurera ekarri zituen eta aiesek izan ziren ondorengo ikastolen erroak. Ez zuen bere metodologia idatzi, baina ondo txertatu eta transmititu zuen. Arekin irakasle lanetan aritu ziren eta ikasle izan zirenen hainbat kuaderno Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Museoan daude. Eusko Jaurlaritzak Elbira Zipitria literatura saria eratu zuen 84an. Urte berean, Donostiako udalak Andereño Elbira Zipitria bidea izena jarri zion Alde Zaharreko kale bati. Euskal Herriko Unibertsitateko Ibaetako kampuseko eraikin bati bere izena jarri zioten. Durangoko azokaan edota Koldo Mitxelena kulturunean ere izan dute, harentzat omenaldirik. 2018an Maider Oleaga zuzendariak Muga deitzen da pausoa dokumentala estreinatu zuen, Elbiraren ikasle, lankide eta abarren testigantza bilduz. Bere haziak oraindik gure hezkuntzan oso indartsu dirau. Atzo bete ziren 114 urte gura jaio zela. Baina urte mugagatik baino, guregan landatu zuenagatik, zorionak eta eskerrik asko, Andereño Elbira Zipitria idaztotzen. Ondo asko ezagutu zuten, Elbira Zipitria Andereñoa, gure kafesnea gaietekin tarteko solaskide eta dagoeneko saionen lagunak ere badirenak, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde, arratsaldeon deizela. Arratsaldeon, Mikote. Arratsaldeon. Bai. Hala da, asko ezagutu nun. Nik behintzat 2 urte pasan ditun berarekin. Nik esango nuke, bueno, nire urteik aberatzenak izan zirela. Ni 18 urtekin hasi nintzen berarekin, euskaraz ikasten aurrena. Nire euskera erabat galduta zegoen. Txikitatik hitz egiten nun, baina ni beraren gana jun izanean, taldetu zidan, zenbat denbora daramazu euskera astuta. Eta esan nion, ustakit, urte pare bat edo horrela. Ezin nun gehiago aguantatu bai eskolan batez ere kolegioan. Eta zer egin behar nun, euskera astulen bailen, ezke hori zan, azkenean nik sentitzen nun beharra, ez? Beti zan, eta hori Marimik ere gauza berbera esango du. Beti zan. Berbera, zergatik ezkendekan hitz egiteik euskeraz, zergatik aizu herrita ematen zuen, bai monja, bai klasean, bai magisteritzan, dena erderaz hitzekin beharra. Eta hoxe ikon galdetzea, zergatik hor duen ezkendu hitz egiten, eta gero nola ikasi zen duen horren ondo euskeraz? Bueno, horrelako irakasleakin, pensaz bat, ez? Ja. Ni beraren gana joan intzanean, eta esan zidan,
bi urteetan ikasiko dezu. 2 urte galdu dezula, 2 urte beharko dituzu euskeratzeko. Eta horrela pasan nun lehenengo urtea gauetan egun bizbat, juten nintzen euskarazko klaseak jasotzea, pues alfabetatzea bide batez eta hizkuntza, ez? Eta gero urrengo urtean, urte egun osoa pasatzen nun, bere ikastolan praktikak egiten, eta gero iluntzan, berriz ere jarraitzen genuen nori nork metodoa, berak asmatutako metodoa. Hori da, Kontxita eta Marimi, horren aurretik, guk nori nork ikasi genuen, ala ez ginen, baina horren aurretik nola deitzen zitzaion nori norki? Arki izena jarri arte. Pues euskal gramatika. Hori da, eta gero, hori da, nori gero jarri zitzaion, eta, bueno, horti dator, gramatikati, gramatikako deitzen ginen, ez? Kontxita. Kontxita, nola gogoratzen dituzu klase horiek, abesten zenuten eta nola berreskuratu zenuen euskera? Bueno, nik berreskuratu nuen asko ikasik. Osa, nik hartu nuenean berarekin konpromisoa, berak nerekin hartu zuen konpromisoa eta nik berarekin. Eta orduan ikasten nuen euskera, karrera bat ikasten ahituko banitz bezalaxe, berdin. Abesture asko egiten gendun, abesture asko egiten zan, ni txipitriakin baino ez nuitzan egon zuzenean, baizik eta Karmelekin bere ikaslea izan zena, Karmel Esnal. Esnal, bai. Karmel Esnal, noski. Bai, arekin eta asko abesten gendun, asko abestu. Bai, asko abestuko zenuten ikastolan. Bueno, ikastolako prestatzen, erakutsi zizkigun abestiak eta dena, eta gero, klaro, abesti zarrak eta hortan arrazoi duzu, gero, gehiago junginan, bai. Aipatu dugu... Bai, Kontxita, aipatu dugu, pedagogo erreferente izan ziren guzti hoien, bideak edo jarraitu zituela, askotan, Maria Montessori hor pedagogo onditzat eta izaten dugu, erreferentetzat, baina gure Montessori Elvira Zipitri izan zen, eta haze pedagogo pueska, oraindik ere bere pedagogia gurekin duguta, Bai, begira, Elvirak ikasi zituen, batez ere, Frantzian zeuken aizpa bat, monja, Marsellan. Eta urtero juten zan Frantzira bere aizparen gara. Baina horretzez gain, 5 urte pasatitun, 5 edo 6 urte pasatitun, iparraldean gerra garaian, ez? Zaran egon zan. Eta nik usteetan, edan egin zuen, zurrupatu egin zuen, Frantzian zebilen pedagogi aurrerako iura, ez? Oso pedagogia aurrerako zegoen. Baina gero, esan beraien sistema erabiltzen zuena berak. Bera batez ere pedagoga zan. Eza gauza asko zan, oso ondo esan dezuten bezala bere aurkezpenean, baina berak danen gauza guztien gainetik ikuste ere bera zala pedagoga. Eta orduan, hoien pedagogi guztia bere ganatu zuen, baina gero eman zion bere kutsua. Eta bere kutsu euskalduna gainera, ez? Bere kutsu euskalduna eta dena hemengo eta gure inguruari lotuta. Eta pedagoga ikaragarria. Marimi, arek? Bai, hori ikusia dago, pedagoga ikaragarria izan zala, eta gaina, dena bere atzeti datozten guztidi, kutsatu ziguna, eta hori da, behangatikan, geranak. Aipatu dugu hor, gerra aurretik aritu zela, gerra ostean ere ikastolen sortze lan horietan, eta hor utzi zituen ereindako hazi batzuk, Marimi, gerora, besteek zaindu zenituztenak esango genuke, ez? Ereindako horri mimoa jarri, eta, zuei egokitu zitzaizuen ikastolen sortze prozesu orokortuago horretan, eta pixkanak indartzen joan zen hortan, haren eskutik edo harek sortutakoaren bidetik, baino protagonista ere izatea, ez da?
Hori da. Zergatik, esan dizuten bezala leheno, nik zuzenean behakin ez nun ikasi, baina bere ikasean nola izan zen Karmele Esnal, arek eman zigun, zipitrian, erakutsi zion guztia. Eta orduan dena jarraitzen du karte bat bezala, hasi izan ditia, eta, klaro, etzun erakusten kontxi bakarrik esate bateako, baita ere jende gehi hori zabalduko zion, eta horien artean, gurekin gu juten ginena, zergatik guri tokatu zitzaigun magisteritza egin, baina dena erdera, eta nola egin gendu, euskeraz eta pixka bat pedagogi aldetik, eta nola aurre eman behar ginun klase horiek, ikastea jutea. Eta orduan, jugun ginen, ikastea zu, 2 urte juntzilean bezala, gu kurso batean egon ginen behakin, noizik eta behinkunet, eta, bueno, ikasten, a ber. Baina, dena, zeharo desberdina zan, osea, irakaskuntzak ez duz ze ikusi izan. Nola? Zeharo desberdina zara, irakaskuntza. Ez un ze ikusirik eskuelas nazionales, ziren orduan, eskuelas nazionales. Zati ni egon izan, nazionaletan bukatu nunean, eta bueno, ez da, tankera ere, ez da, antzikan ere ez zuen zerrena. Zerrena, ez un beste erabatekoa. Betiko klaseak eta betiko ezagutu zanak, gu txikitatik, eta heldu artere jarraituzun eskolak, denoko eskolak. Eta eskola beltzak ziren gainera eskola nazionalak, ez da? Nik impresio hori dauket, eskola nazionalak eskola beltzak ziela. Osea, beltzak esan idet, tristura ematen ziaten. Eta nire proposaketak egin ditunean esan non, baina eskola bietara jungo naiz, ez aipat gustatzen, baina bueno. Eta gero, nire aitaren lagun batek egin zion horrelako galdera, baina nahizu zure alabak, zergatik ez du paus hori ematen eta elbiraren gana joan. Eta orduan, ni pasaian bizi nintzen, arrotek? Bai. Handik eta zentzinean magisteritza ikastea? Nere etxean jarri nuen, nere gelan, gainera, eta lehenengo urtean 5 ume izan dituen. Baina 5 urtekoak ziren 5 aurrak, eta guk izaten genituen ikastoran 5 urtetik 9 urte bitarte. Eta 9 urteetan, beste ikastetxe bateak jute ziren, edo jesuitetan, edo marianistetara, edo San Bartolomera, edo jesuitetana, edo horrela. Eta ezazaztu ez zenolako salto egin dartuten. Eta horrek ematen zigun, eta elbirari ere horrek ematen zion, sekulako ardura, nik uste ez bildurra ez ala. Bildurra ez, respeto pizkat, edo ez dakit, nola pasako tezian ardura, hoi da. Zure klaseak koloretazkoak ziren? Zure klaseak beltzak ez ziren, koloretazkoak izango ziren, ez? Kolore guztietakoak. Bai, hortzadarra bezalako. Kolore guztietakoak. Eta eguzki bila ataltzen ginen gaina. Atzean behintzat, mendira joaten ginen. Natura pixka bat ikastea, natura abertze akusten zigun, abertze ikusten gendun, txangoak edo eskursioak asko egiten ginen, astean behin edo jute. Eta matematika kasainakit, gaztain garaian, matematika nola egiten genuen. Claro, haizu, arrapatzen zinun gauzakin, aleak edo zer kontatzea zegoenak, eta bida, haiekin egiten ginen gure batzuketak. Eta kendu, biderkatu, eta zenbat operazio. Bai, oitzen, bai. Bai, ikaragarria zan. Kontxita, Marimi, gerora, zuek hasitako bide hori bide zaila izan zen, oraindik iluntasunaren urteetan, naiz eta zuek gelan kolorea jantzi, baina urteen poderioz, zuek ere hori dena loratzen ikusi duzu eta bizi izan duzu ikastolek bere toki hartu zuten momentua, ze sentitzen zenuten, bapatean esaten zenutenean, argitu du,
lortu dugu, ez? Borrokatxo hartatik edo borroka hartatik, txorik gabe, lortu dugu. Ze sentitzen zenuten? Bai. Nik Andoaingo ikastolakin, zergatik ni bitartean gonitzan hemen iruran bertan nengoen, klaseak ematen parbulos edo deitzezikaiona, parrokiala zena, eta orduan erretoreak aukeratzen zuen, eta ni bakarrik nola nintzen magisteritzeina, hor negoen, oso ondo. Baina, Andoainen eratu zuenean, bildu ziran, gurasoak, gurasoak, gazteak, herrian, horren alde lanean nahi zutenak egin, ez? Eta dena buru, ze izan zen, Don Eugenio Arregi, egintzun, lan pilo bat euskeraren alde eta ikastolan alde, ikaragarria izan zen. Eta, orduan, behar ziran euskaraz zekienak, eta etorri ziran, irura bertan, eta, segitun esatu zuten esanien, bai, joango naiz. Eta, klaro, beste bat bilatu behar gendun, gutxinez, eta etzan bilatu, eta orduan laguntzaile bat hartu zen. Eta bilen artean, hasi gendun Andoaingo ikastola, eta bitik hasi, eta oain ikusten dan ikastola, arrotasuna eta dena jartu zaizu esaten duzu, posible ote da, guazi ginen zehaua, onbeste azitzea, han bota genduna fitxoua, onbeste frutu batea. Bai, nik pasaitek etorri nintzanean adibidez Donostin ere, beretxean, berdin egin nuen, baina bigarren urtean ia hasi nintzan martxan Zurriola ikastola sortzeko. Eta pentsazazue Zurriola ikastola horrein zer dan, ez da? Izugarria. Eta oindala 2 urte egin genitun 50 urte, eta ze poza, eta niri maziaten ospakizun bezala, batxillergoko guztiei klase bat ematea. Eta klase bat emanien, ia 165 uste deziela, eta esplikatuz nola zein zan Elbira Zipitria, eta gero ze bide hartu genuen, eta nik ze bide hartu nuen Zurriola ikastola sortzeko. Ezakizue, ze interesa jarritzuten, hasieran, batxillergokoak, berri bat, eta ez diate kasuarik egingo pentsatzen nun. Ezakizute zen olako jarrera, eta nik uste sekulako gauzatila bat ikasi zituztela. Kontxita, zure kontatzeko moduak ere izango zuen zer ikusia, seguro? Baita ere, zatik kontxikortako oso mainosa da, oso ondo. Bai, nik ere oi ustet, Gainetik Elbira Zipitria bezala ezautzen dunik, hemen ez da ongo inor, beak. Bueno, eso Elbira ikaragarri maite izan dut beti. Berari esker izan nintzen profesionalki, eta nik uste dut persona bezala gauza asko erakutsi zidan. Abertzale goiti beraino egin duen, berak. Hori ere. Pero jaiozatik ere hatzia erabat haunditutan duken ia, ordurako. Baina nala ere, ez dakit, abertzaletasuna izugarria zartu zitzaidan. Eta gero gainera, okazio handia izan nun, ez dakit, Jose Miguel Barangeran ezagutzeko, horixe bera ere, nik ere ezagutu nuen, bai? Michela Begerik abestu zuen lehenengo aldiz gure festa batean gure gara Euskadiko, ez? Gure gara Euskadiko, gazte berria. Pentsazazute, Urruñan, ospatzen zan urtero, bertsolari neguna. Eta lehenbizi izaten zan mesa, gero bazkari hon bat, eta gero bertso saioa. Baxadador, tokatu zitzaidan egun batean aldamenean bazkaltzen. Zer bakizute hori orain niretzako zerran? Olako personak ezagutua izatean. Oixe baiet. Hori dana Elbirari esker. Bikote eta gurea ere bai pozazuek ezagutu izana, Ok. Bai. Orea gurea ere bada. Bai, bueno. Eta gero gainera guk esaten genuen, 9 urtetik aurrera
zer egingo dute hauek. Ba, orain, batxillergo egiten dute, unibertsitatean euskeraz, eta orain iritxegea. Bidea, asko galdu degula, bai, espiritua galdu dugu. Bai, baina, irabazire asko. Claro, noski, guk hau nahi gendun. Gero, kalean gutxiago, gehiago egiten dalen baino, gehiago egiten da. Eta batez ere, baldin badakite euskeraz, eta nahi baldin badute, egin dezakete. Bakitzu noiz ez izan hitz egin euskeraz, inork ezekinean, dena galduta zegonean, eta franko zegonean. Ordun galdu zan. Eta positiboak izan behar dugu gauza guztietan. Bai, ni hortarako ere oso positiba nahi. Zergatik ala izan behar duzu. Baikorra izan behar duzu, zergatik bestela gauzak aizu ez duzu ikusten dian bezala baizik eta beti... Kontxita, Marimi, zuek hemen irakasle eta eredu eta izateaz gain komunikatzaile onak ere bazarete. Bai. Saioa asterako zuek gidoia sortu, hartu eta gure horretik zoazte. Eta ez duzu aukerarik eman galdetzeko gauza oso oinarrizko bat. Zer modu zaudete? Ondo altzaudete, hori ere jakin nahi, ondo abertzaudeten, zemu zaudeten jakin nahi dugu? Oso ondo. Oin ikan ere jubilatutako zentroan memoriko klaseak eta maten dizket, ez aztutzeko lehenoko nire hasierak. Oso ondo. Bueno, baoain ja, lasai gehatu gea, eta lasai agur gaitezke, agurtu gaitezke. Bueno. Laizter izango dugu zuen berri, esker mila eta muxo ondipila zuentzako, Marimi eta Kontxita. Zeibire bai. Esker handi bat. Esker, muxo, agur. Eta noiz ere Kontxita eta Marimik pentsatuko zuten, zeinen ederra izango zen ikastolak azten ikustea. Gauza batzutan, edertzeko esperantza hori eta baikortasun hori izan behar delako. Zetaken kantuarekin murgilduko gara, aste honen azken saioko azken txampan gogoratu, naizek kontzertu sorta ikaragarria prestatu duela, Gatibu ekainaren 5ean, Nogena ekainaren 12ean, Zetak 19ean, Untza 28ean, eta Entado del Sarmiento uztailaren 3ean, eta hemen bigarren kafean, asteazkenero izango ditugu, egun horietan, bizpahiru egun beranduago, protagonista izango direnak. Zeinen ederra izango den Zetak, bagoaz azken txampara bidean. Azkenengoa bailitza, edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritako enomenez. Hilo bakamona ezagutzen, aritz bat jaioko da urbasan. Urteekin ohartuko gara, betirako biziko zela. Lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zelura eroritako enomenez. Ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen,
Ederra izango da, zalantzarik gabe, gure azken txampa ere ederra izango da, hori espero dugu behintzat, ze itxialdi guztionen ostean, bi lagun elkartzea lortu dugu. Bueno, behintzat, merituaren zatitxe bat hartuko dugu ez Arrate? Merituaren zatitxo bat, noski, claro. Hemen oportunitatean aukera berrien tartea da bigarren kafea. Gurekin zezkau eta Altuna eta Matxin Lasa. Arratsaldeon bioi! Arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote. Bueno, azaldu behar dugu, Mara eta Matxin lagunak direla, baina itxialdi guztian zehar ezin elkartu, orain pixkanak agozak arintzen hasi direla, bigarren kafean eurekin egon nahi genuela, eta horixe izan da, aitzaki nagusia. Ze behar genituen nola pare bat gaztetxo lagunduko zigutenak Fortnite o Fornite edo. Zuek nola esaten dezue, Mara, Matxin? Fortnite. Fornite ere erabiltzen da. Erizena Fortnite, baino deira desberdinak erabiltzen ditu beti. Forinte. Fornite. Hor ja, hasten dira. Gamerren gauza internoak. Peio zai dago, deitu dit behin eta berriz, ez da konturatzen Kontxita eta... Humorez dago? Ustez ondo, a ber... Horregatik jarri ez zu Peio reparaz? Lotzei... Arrate, ez nuen hortan erreparatu. Wow! Bueno, Mara eta Matxinek ezakit badakiten hemen dagon loturen rollo guzti hau. Ego hemen astoratu geha, Guri, gustatzen zaigu gauzak ideiak lotzea, Mara eta Matxin da. Edozin gauzarekin egiten dula loturak eta. Zuek, Peio reparaz, ezagutuko duzue, lehen bendetan, orain zetak taldean, ezagutzen duzue edo ez, bai? Bueno, pixka. Esan gurasoei, nahi zen kontzertu horitarako sarrerak badidea oraindik salgai eta ikusi alizatu dituzela. Merke gainera, eta babestu behar ditugula, gure taldeak eta gure musika gintza eta gure kultura. Ezertan hasi aurretik eta guazen azkar bestela larri biliko gara, aber Peiok badakien zer den Fortnite edo Fornite edo delako hau, ze nik uste horretik abiatu behar dugula. A ver, Peio, badakizu zer dan? Arratsaldeon, bai. Bai. Gaur mobila estrenatzen nahi naiz, nesemiak WhatsApp esatea, WhatsApp jarri dita, eta estrenatzen nahi naiz, ez dakit oso ondo nola funtzionatzen, A ber, Asensio, Fortnite hoi, hortikan ez jarraitu nahi, Ez idaztu esan, arazi gauzak esan nahi dizitutenak, Bueno, ez dakit zer dan hori Fortnite, ez dakit zer dan, eta nik nahiko nuke azaltzia, ze ideiek ez dakar daizu. Ai, ama, baina... Hortako gaude. Bea bakarrik azturatzen da, Bai, maitia. Zula sai, oi bai, a ber, Mara eta Matxin, ja, umeak ez dira, gaztetxoak dira, orduan ez dira ikaratuko, baina, hombre, ez dakiz ze gauzatan ari zinean pentsatzen, hor Fornita, eta, a ber, kontu pixkat, Peio? Baina nola jolasteko, ez altzean pelikulak eta bertan estrenatzen trailer eta duzun aurrekoan, ez altzan pelikuletako gauza bat hau. Bai. Bai, Peio, bai. Ez dut urduri jarri nahi. Baina mesedez, azaldu jazue mesedez zer dan hau. Ze ni naiz, beste garai batekoa naiz, eta nik kostu iten zaite, hau da, lehenengo aparatu eukietena urte askuan, petza, faxa eukin unetikan, mobila, eta WhatsApp, eta joe, netzako, hau da, berria, así que, nahi poliki azaldu gauzak, Peio, bakizu beste garai batekoa, zuk esan duzu beste garai batekoa zehala, hori dela eta gazte askorentzat atzeratua zoa zela, ez? Ez zehalako gai teknologiaren garapena jarraitzeko? Miala, oye, guapa, ze uste zuzuk, bizizan silikon bolio ze, antxotarronek. Bakazioak esan dezut, nik ez problemik, zuekin komunikatzeko eta ulertzeko. Faxa erabiltzen ikasi ezue, ea zentzio! Zango nuke!
baina bueno, ikusteko naizela persona bat eta gizon bat mundu modernoa irikita, utziko izuet esplikatzen zer dan Fornite honen asuntoa. Vale. Vale. Egingo dugu, Peio, zu lasai. Prestatu dugu olako bideo-audio bat, entzulek entzuteko, ikuslek ikusteko, gure lankide Idoiak prestatu du, eta, bueno, nik ahotsa jarri diot gusto-gustora, haren testuari, zebadakit zuri, gustatzen zaizula gauzak nik esplikatzea. Horrexegatik bakarrik. Ezagutzen ez dutenentzat Fortnite edo Fornite online jokatzen den bideo-jokoa da. 2017 urtean Epic Games konpainiak plazaratua. Jokoaren 3 bertsio dauden arren zabalkundia handina lortu duena Battle Royale deritzona da. Izen bereko generoaren dinamika erabiltzen du, hau da, bakoitzak nahi duen estrategia erabil dezake, baina helburu nagusia 100 jokalariren artean zutik jarraitzen duen azkena izatea da. Inpaktu handiena gaztetxoen artean izan badu ere, bertan agertu izan diren elementu asko mundu zabalera ere iritsi dira. Flos dantza esaterako ziurrenik gehienek ezagutuko dute dagoeneko, eta asko mugimendua ikasten ere saiatuko ziren. Swish, swish, bish, another one in the basket. Can't touch this. Fortniteko elementu guzti horiek nerabeen arteko kode bat bilakatu dira. Soiek euren artean ulertzen dituzten erreferentziekin. Asko dira jolasten direnak, unibertso hori ezagutzen dute eta esperientzia partekatu bat bilakatu da. Eta unibertso partekatu horretan isolamenduan gaztetxoek elkarren artean era natural batean komunikatzeko tresna aurkitu dute. Epic Gamesek ez du soilik joku arrakastatsu bat garatu. Interneten denbora elkarrekin pasatzeko dugun modua ere berridatzi du. Maiatzaren 8an Party Royale plazaratu zuten. Espazio honetan jokalariek biolentzia alde batera utzi eta elkarrekin denbora pasatzen dute. Artista oso sonatuen zuzeneko kontzertuak eskaintzeko ere erabili dute plataforma hau. Travis Scott, Steve Aoki, Deadmau5, Marshmello. Gone on you with the pick and roll. Young Flame here in sicko mode. Ainhoa Marzo lankideak aurreko saio batean kontatu bezala, Christopher Nolan zinema zuzendariak ere bere azken filmaren trailer berriaren munduko estrainaldia plataforma honetan eskaini zuen. Udaran gainera bere pelikuletako baten doako emanaldia eskainiko du Fortnite bitartez, eta kontzertu gehiago ere espero dira etorkizunean. Inork aurreikusi zezakeen joku honek gure komunikatzeko eta edukiek konsumitzeko era ere aldatuko zituela. Bueno, nik esan bardet, azalpen honen ondoren ja garbia dago dakatela eta agurtu dezakegula Peio, ez? Esango diogu agur Peiori. Ya está, ¿no? Bai. Ya, no hay más preguntas, ¿es? Ya, ¿qué? Bai, jun zeite. Bai. Bai. Vale, bueno, guapos, ala, yo, Aio, Peio, txau. Aio, Peio, majotzu. Ez, hori nik nula ezagutzen ezer, eta guain ja ulertzen de pixka bat gehiago. Asentziori esker, eta Idoiari esker. Ez zer Idoiari esker, nik testoa irakurri dut. Ja, zuk hori da, zuk meritua, ez, Idoia esker. Bideo eta guzti esportatu ez dut, Bai, kurratu indu, ostras. Todo pro. Bueno, eta orain bai, Mara Altuna eta Makin Lasa zer gamerrak, gamertzat duzu zuen burua? Bai, ez? Bueno, ordu batzu pasatzea ditugu. Batzu. Bueno, zuek esplikatu behar duzu azteko guk osatu dugu, gure ikuspegitik Fortnite zer den, baina zuek konta iguztue, zer da Fortnite zuentzako? Joku bat. Pues da joku bat, pues nun objetiboa da irabaztea, eta da 100 pertsonatik zu bakarrik bizi gelditzea.
Aha, Hilin behar dezu jendia. Bai. Baina gero gauza gehiago, modo de juego desberdin azkazu, eta gauza gehiago alditu zuen. Eta ze jolasten da? Edozein ordenagailutan jolastu daiteke edo aparato Eske, konkretu bat? era desberdina, diez hau da Playa, gero da Switcha, Xboxa, PCA, desberdina daude. Eta zuei zer engantzatu zintuzten? Zuek. Nei lagun guztik hasi ziren, seken Fortnite eta bueno, pues interesa mantziten da, pues ikusi nun eta pues engantzatu ziten. Zer desberdintasun dauka beste joku batzukin alderatzen balin badegu, Mara, zer du desberdino, zer du berezia? Gauza asko alditu zula, ez bakarrik hil, baizik, eta aldezu konstruitu, da gauza ezberdinak alditu zuen, ez bakarrik hil, eta jazta. Bale, nik ulertzen dut. Gure garaian, Mara Matxin, nik zuen adina neukanean, egiten genitun txabolak. Jute ginean mendia, lapurtzen genitun hol batzuk, eta txabolak egiten genitun. Eta zuek aurkitu zuen modu bat askoz hobea. Dala, txabolak egin eta desegitea, baina mandoa eskutan, eta gainera, 100 pertsonaien artean, egon zaitezkete lagunak zareten batzuk, baina gero jende ez ezagunare bai, edo denak ezagutzen duzu elkaro, nola izaten da? Nahizun bezala. Aldezu lagunekin eta ez ezagunekin, nahizuna. Eta beti konektatuta jolasten da? Osea, konexioa behar duzu jolasteko honetara? Bai. Aha. Interneta behar duzu. Eta pelikulaik edo ikusi ez dute? Pelikulaik? Pelikulak ikusi daitezke? Ez, pelikulak oraindik ez. Oraindik ez. Trailerra bakarrik. Orain bat ateakoa. Christopher Nolanena esan dutena, baina oraindik pelikulak ez, kontzertuak, ez? Kontzertuak eta trailerra bota da. Orduan, zuek adibidez, oain jende hasi da, musikariak eta hemen etxarri bat, streaming bidez, kontzertuak ematen. Zuek hori aurretik ja eginda zenuten, eta esperientzia hori bizi zenuten. Bai, Zuentzago ez da berri izan. Azken 2 hilabetetan, Matxin, asko aritu zarete Fortniten. Inoiz baino gehiago jolastu dezue azken aldian, itxialdi guztion zer? Bai. Eta... Zenbat ordu? Egunen 2 ordu, baino leheno asko zoi ibiltzen izan, eta nire gurasok esan ziaten, pues, asko ibiltzen izala eta 2 ordu egunen. Gurasok esate gutena eta batzutan trampakin da pixka gehiago. Kontu zentzuten nahi diala, Hor pantean aurrean behiratzen, hola? Mara, Matxintzako joku hau eta joku hauek, baina hau bereziki, izan da lagun arteko plana azken 2 hilabetetan. Ezin geratu mendira joateko, parkera joateko, futbolean aritzeko, ezin beste gauzak egin, eta orduan, zuen lagun arteko plana, hau izan da, ez da? Nolakoa izan da? Bai. Nola ezin dugu elkartu daula, komunikatzeko hau erabiltze dugu, eta aldeu batea jolastu daula. Karo, gero, hitz egiten dezute zuen artean mikrofon... Hori esango nun, hori galdetuko... Ditzen naiz Asensio lentxe bertan, Hori galdetuko nizuen, zuek jarraitzen dituzuen youtuber gamerrak. Bai. Jarraitzen dituzue. Eta zuek igotzen dituzue bideoak? Baina seguru zuen lagunetako batek edo norbaitek baietz, ez? Bai, nik ezagutxet bat. Kontatu. Ze izena? Bueno, badezu izena eman nahi, zer egiten du? Bideo jokutan eta hola jolastea. Lagun badukau. Ez dakienaren zate, azaldu zer egiten duten youtuber horiek? Pues iteia bideo jokuta, pues Fortniten eta jolastea, eta dituzte, pues erronkak behaien artean eta... Komentatu partida. Bai, holako gauzak. Bai. Claro, gero ere daude komentari... Bueno, ez dakit Fortniten dauden... Bueno, es que... Daude komentaristak, ez? Oie dira. Youtuberrak esplikatzeu. Osa, iten nahi diana. Baina ez jolasten nahi dianak. Esaten, jolasten nahi dienez gain? Bai, ite jolastu eta itzen. Bai, jolastu itzeitu komitartean. Eta jokaldiak joaten dira momentuan, ez? Futbolean egiten den bezala, ematen, ez? Eta kontatzen jokaldiak. Bai. Eta adibidez, gertatzen zaizue, Mara Matxin, inoiz pasa zaizue, zue bio jokatzen aritu, eta eunen artean denak hil eta zue bio bakarrik geratzea.
Bai, askotan. Osa, honak zeate. Tolosara guazenean... Nola horri barkatu? Victoria Magistral. Garaipen... Itzela. Etxarri, zesaten zenun, Tolosan zer? Tolosara guazenean... Zuen un guazeat, Ibarra, gertu, Tolosari gertu, bai. Osea, Tolosa guazenean, nahi dut joku ontara jolastu eta zuzenean komentatu eta retransmititu. Igual behaie jolastu dezatela eta guk komentatzen dugu gaine. Baina ez da egiten teatu gen gauza askotaz. Eta, Mara, orduan, zue biok geratzen zareten momentu hortan ja irabazi dezue, alegia, bata bestearen... Irabazi neu, bai. Ez ez ja bata bestearen kontra egin behar. Ez, jazta, irabazi neu. Eta orduan ja mundua... Jokaldi magistrala. Asko gustatu zait. Magistral... Jokaldi magistrala. Osa, orduan zuek onak zarete, ez? Bai, pixkal. Makin, zuk egunean 2 ordu jokatu beharrean Fortniteen bateria jotzen arituko bazina, ikaragarri ondo joko zenuken, ez da? Mara, zuk jotzen alduz instrumentorik edo egiten alduz dantza o kirola, zer zegoz egiten duzu? Ni zaldi nibiltzen naiz. Zaldi nibiltzen, baina egunean 2 ordu ez, zaldia nekatu ingo, bueno, zaldia ez da nekatuko. Hainbeste ordu ez pasatzen zaldien ibiltzen, ez da? Bueno. Batzutan bai. Eta nik beste galdera bat buelta eman da. Aukera izango bazenute zuek libreki jokatzeko Fortniten, zenbat ordu egongo zinatekete? Egun guztia. Egiten? Kuarentena bestela ezin dugu batea egun. Itzaiteko. Ja bai, ez? Bueno, ja bai, baina eske... Gurasokin. Barituzue kaiuak eskutan. Mara, Gurasokin. Eta egin badaiteke kontzertu bat Fortniten, egitea izango da irratsaio bat Fortniten ere, ez? Zein galditu behar diogu, enteratu behar dezu eguzki aklaratzen, baina hor Fortniteko jabe supremoari esan, bigarren kafe bat nahi dugu legin. Bigarren kafe. Fortniten, haber esaten dizuen. Hori da. Eta izue bukatzeko bikote, zuek zer nahi duzue izan handitan? Ez da bit. Ze asko esaten da gaur egun jendeak influencer edo youtuber izan nahi duela. Zuek ez? Nik ez, aukiko nunkan alba, baina nintzen urta edikatuko. Bueno, lasai, niko hendikan ezak izan handitan, así que denbora bezute. Baina improvisatzen zua, zetxarri. Bueno, gauza bat egingo dugu. Mara eta Makin, eskatuko dizuegu laguntzeko gure zozketa egiten, ze ez da badakizuen, baino guk astero zozkatzen dugu. Hili kafe makina zoragarri bat, kafe eta guzti, eta gure saioan parte hartzen duten guzti horien artean. Eta iritsi da momentu hori, beraz, arratek egidatuko zaituzte, baino lagunduko diozu, Bai, hori da. Pantalla ondo ikusten duzu, ez? Nik entzule direneiek ere ez dute arazorik eukiko, nik pantailan erakutsiko dut izen bat, eta zuek esan egin behar duzue. Eta lehenengo biak izango dira kanpo gelditu direnak, hor finalean gelditu direnak, final atarian edo, baino, eta azkena, ez dakitzuetako batek irakurriko du, eta hori izango da aste honetako irabazlea. Argi gelditu behar da, parte hartzen dutenen artean egiten dugula zozketa, baina gure galderei erantzuten dietenen artean, eta alegia, esaten digutenak, aupa, Asensio, aupa, Mara, horrek ez du eskuratzen txartela, Eskuratuko du, zerbait, aportatzen duenak, edo galderari erantzuten dionak. Bueno, zerbait aportatu, ulertu iazute. Bueno, lehenengo, papera da, a ber, orain bai enfokatu neri. Bai, hortxe duzue. Nork irakurriko du? Irati... Ez, Ibai. Ibai Zubizarreta. Ibai Zubizarretak ez du irabaziko. Bigarren. Ara, deitu, gure asteko entzulea. Nik uste dut gure asteko entzulea izan dela. Ze jartzen du?
Ez da ikusten. Ez da ulertzen. Urkiztu Adrián. Nik ulertu dut, justu, Arrate, haze letra, eh? Markatu polita Nik ulertu dut. Ez da San Juanen ondo irakurri da. Eta hau da irabazlea. Saioa San izeneko erabiltzailea Instagrametik idatzi zigun berak erantzun zizkigulako galderak, saioa San da hortaz, aste honetako Ili Kafe makina irabazi duen entzulea. Zorionak saioa, jarriko gara zurekin harremanetan, eta iritsiko zaizu etxera Ili Kafe makina. Bueno, saioa Sanentzat Ili Kafe makina hori, eta guk Mara eta Matxin agurtzeko, eskatuko dizuegu Fortniteen partida bat botatzea, eta guk jarraituko dugu saioa gurtzen, baino heldu horri, bale? Nik ez dakit playen jolasten oso ondo, Asmatu. Guztien ibiltzen naiz, hemen ez dakit ibiltzen. Azetxokoa montatu duzuena, eh? Joder, Matxin. Oso pro, Oso pro daukate horre, Joan zaitezte gamerrak bezala komentatzen? Hori da. Venga, hasi praktikatzen. Gamerrak izadunak behar ditugula hemen. Matxin, ez da dibiditu behar pantalla bat. Matxin, pantalla banatu, Matxin. Ez que, nik lehen ez dakit ibiltzen. Laskai, gaur galtze balin badezu ere, ez da zer pasako, ez karatxi batuko, ez du gure milioika entzule eta ikusle ez gain, ez du beste inork jakingo. Bueno, bikote, eta entzule, asteburu honez. Bikotei gure eskerrona, Mara eta Matxini mila esker, zuek segi zuenera, eta gozatu partida hori elkarrekin, zelen esan dugu lehenengoz, Mara eta Matxin lagunak dira, elkartu dira, gaur itxialdi guztiaren ostean, bigarren kafeari azaltzeko, zertzen Fortnite eta noski agurtzeko Fortniteen ariko zaizkigu. Eta guk ere agurtu beharko dugu, bai, orain hasi beharko dugula agurtzen, ez? Bai, bada garaia. Bada garai, badelako, txarri, isildu egingo ditzugu mikroa, Hombre, fundamentuzko agurra egin behar dugu. Asteburuari ongi etorria eman behar baitiogu orain. Beraz, nik eskuzabalik hartuko dut asteburua, ez dakitzuek, indar berrituta bueltatzeko, Jaun Andreok Tolosara joan gogarelako datorren astelenean. Txalo bero bat, mesedez. Iritsi da eguna. Esan barda izango dela gure elkar ikusten dugun bigarren aldia. Ja, que fuerte. Ui. Elkarrekin, ze... Elkartu ginean, ordordiko bileratxo bat ingenun, gaur arte. Gezurra dirudien arren, hiruak batera, behin bakarrik egon gara. Sentsazioa berriz, elkar asko ezagutzen dugula. Ze, guk azkeneko hilabete pare hontan ordu bila pasa dugu elkarrekin, naiz eta pantailaren bestaldera izan. Garai berriak. Agurtu egingo dugu gaurko 29. saio hau, eta esan da bezala, guk adiari jarraituko ditugula, naizen kontzertuak agurtzeko kantu egokiena Arrate. Heldu da, garaia, Tolosara etortzeko, eta baita saioa agurtzeko Entol Sarmientorekin, uztailaren iruran izango dira eurak, naizen kontzertuko protagonista. Bagoaz, ez da? Galdu da. Karaia. Bagoaz. Urrengo astean, gehiago muixo handi bat denoi. Goratzeko non dagoen izan ginen umea. Orain arte bidea batera egin dugun bezala. Eskutik helduta sortuko dugun unibertso bat. Heldu da garaia eskartzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoa. Ekaitzaren erdian aterperik onena lortu nuen zure besotan. Momentu zaienetan zein erosoetan hor zaudezun nire alboan.
garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaiko dalako nire ondoan. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.